alegria, alaitasuna, kantuak, dantzak eta ondo pasatzea. Eta ondo pasatzearekin batera, baloreak eta koloreak zabaltzea. Horrekin egin genuen bat hasiera-hasieratik elkarrekin eta lagun handiak egin gara. Horretarako beharrezkoa da zuekin kontatzea. Bilboko eragileekin, elkartekin, ikastetxekin, zuek bai zareten bizkat komentatzen nahi garen guztiaren ordezkaritza. Eta orduan 6 balore, 6 kolore, Bilbotik mundura 1000 kolore, 6 gune eta oso ezberdinetan, eta hor daude baloreak eta koloreak. Itxasoa eta zerua, horia, eguzkia, goxo-goxoa, berdea, belarra, landareak, zuhaitzak, natura, laranja, fruituak, morea, emakumea, eta gu, gorria, sudurra, alaitasuna, marrubiak, musuak, bihotza, maitasuna! Proiektua ez dugula hemen ixten, guk hor ate bat ikusten berdirekita zeren baloreak ez dira zei bakarrik. 11 balore ditugu guk, zuek eta hala nahi dugu mundu koloretsu bat. Koloreak ez dira 6 kolore, 7 kolore bakarrik munduan. 6 kolore! 6 balore! Bilbotik mundura! 1000 kolore!